Iepa, nere aniz, aurten zizpak 10 urte betetzen ditu. Horrenkari joan gira karrikara gaztetxeei buruz mintzatzera. Zer da, zientzat, gaztetxe bat, ze funtzio du? Nire ustez da leku bat gazteentzat, gauza batzuk antolatzeko, kulturari buruz, kontzertuak, ekitaldiak, eta hori. Zakit, bai, biltoki bat, gehien bat gazteak biltzeko. Gaztek kudeatzen duten gune bat. Gazte topagune bat, euskararen bultzatzeko, euskal kulturaren bultzatzeko. Gero izan daiteke aldarrikatzaileagoa, izan daiteke festa girokoagoa, euskalduna ere. Vous savez ce que c'est un gaztetxe? J'en ai entendu plein de fois, mais je saurais pas te dire. C'est comme des petites fêtes, non? Quelque chose comme ça? Non, je pensais que c'était un plat basque ou quoi, mais ça doit pas être ça du coup. Be, zer da, zientzat, komite eta gaztetxe baten arteko ezberdintasuna? Be, komitea da bestak antolatzen dituenak eta gaztetxea da tokia. Bada gaztetxe bat, zien errian, Ez bate, ez da ere. Bai, ki desira? ez baino. Zakit, ez, bai, berba. Bai. Bayonne, je pense que ouais. Je dirais que oui, mais bon. Moi, j'ai envie de te dire Biarritz aussi, j'ai envie de dire que oui, ouais. Bai, bada gaztetxe bat justukin ere auzoan. Est-ce que vous êtes déjà allé dans un gaztetxe? Bai, gaztean intzalarik, bai. Non. Ah, non plus. Sans le savoir, peut-être. Peut-être sans le savoir. Ouais, éventuellement. Oui. Oran itxasuko gaztetxera. Deia, gazteizera joan gira eta bisitatu dugu gazteizekoa, ustaritzekora ere. Gero Sarakora, egona naizen Mauleko gaztetxean. Bai. Ere bai. Hegoaldean ere gertatu zait, Oiartzungo gaztetxean. Baionako bra joan ziste? Bai. Bai. Baitatu duzie? Bai, biziki. Bai, biziki. Erantzun hona. Nola ditzen da, beraz, badakizu hori? Zizpa gaztetxeak deitzen da. Joan naiz bizpairu aldiz gero zaharregi sentitzen nintzen. Ez da adinik, Le gaztetxe de Bayonne, vous pensez qu'il a quel âge, là? J'ai envie de dire 30. Ouais, j'aurais dit 20. Ok. Okay. Ouais, berba, lako zait. Bai, tamar. Andana 10 bat urte ez, irekia, uste dut? Nire ustez 10. Hori da. Bingo. Noiz izanen da urte betetzea? Otsailak, lau goxai zazpi. Bikaine. Euskara, j'espère. Bah écoute, on va passer boire un coup quand même. Ouais, on va passer, ouais. Ba, joan entziste, beraz. Bai, bai. Eta zazpian dira kontzertuak eta hori, nahi baduzi egin. Ok. Herri bat, gaztetxe bat. Herri bat gaztetxe bat. Herri bat gaztetxe bat.